goizera. Ondo, Jaski? Oso ondo, zeu? Baita ere, ze arrakasta gure saioak, Zenbatetan aipatzen diguten kalean ere, ikusten dugu gauero, eta gero oso ohiko egoera horretan, askok esate dute. Aurrez aurre, lehenbizikoz gu ikusitakoan, ez zintudan horrela irudikatzen. Telebistan irudi bat dute, eta gero aurrez aurreko beste bat. Horrean gerta bizaidan hori, baina gerta bizaidan kiroldeiko dutxan, Jaski. Dutxatzen ari gara, eta sartuta. Home, gaur ikusten zaitugu, eta egiten du tipoak. Ez zintudan horrela irudikatzen. Eta ez dakit, nago gaizki horrekin. Ez dakit ze espero zuen, edo hobea izan zen ikusi zuena, edo okerragoa. Deialdia, kontu ze imaginatzen duzuen, Deialdia, idatzi ze imaginatzen zuen, eta erantzuten gure deiakide, mesedez! Gabon! Usuetan dika, Inaute eta Udane, Mai eta Inoa dator gaur. Hori burutik kendu ezin da. Uxuen nika, zuek telebizan atera zaretenik, atera zaretenetik alegia, horrelakorik bizi izan duzu edo? Komentariak bai, baina alakorik ez. Alakorik ez, ez da? Zuen ustez ze esan nahi izan zuen horrek endika? Bakoitzak interpreta dezala bere modura, ez? Komeni den interpretazioa egin eta aurrera. Bueno, zueke ondo ari zarete gure saioa interpretatzen, hola bait? 6. gurean, 1.350 euro pilatuta, Uxu eta helburu argi bat buruan oraindik ere, zakua irabaziz gero, joan nahi duzue PortAventurara. Ez nintzen hori zen kontatuak hemen edo ez, baina bai. Edo sekretua zen, akaso? Ez, bueno, hori zen txikitako, kontatuko non hemen txikitan etorri nahi genuela, ez da, eta orduan behintzat hori zen helburua, ez dakit saria ere hori zen edo, PortAventurara bidaia, orain hori eta gehiago. Umetan betetzeko ametsa zen Miluzera etortzea, Miluzera etorriz gero PortAventurara joateko. Plazer eskutua, ez tan esaten. PortAventurara guaz, baina ez dugu esan. Baina, umetako ilusioa mantenduta Miluzera etorri zarete, eta asmoa bera da, endika. Hori da. Espero dugu PortAventurara joateko, baina zerbait gehiagorako ere ematea zakuak. Egia esan, hori da helburu nagusia. Momentuz irabazi duzunarekin, 1.350 eurorekin, badago pulsera bizkorra erosteko aukera ere, bai? Espresori, bai. Segi bizkor Miluzen, Apo, bikote? Erik asko. Zorte hon? Zarauztarra gaina haute itxasondoarra Udane eta pisukideak Logroñon. Umien nintzenien egoten zan horlako lehiaketa bat. Zuentzat, prehistoria izango zan. Azertzen hori? Ba, 1, 2, 3. Eta orduen zan apartamentu erosten zabien, honek torre viejo mangan honek eta... Logroñon dako, Bai, ez da? Pisukideak Logroñon. Bai, ez da, Inaut Udane zengo duz? Ondo. Bueno, bigarren programa eurentzat, Inaut, gogoratuko dugu ingeniaritza informatiko ikasten Logroñon, hori bakarrik ez. Egiten duzue parranda, egiten duzue turismoa bertatik. Turismoa asko ez. Turismoa leku bardinetan egiten duzue, kale bardinen gorata bere biltzen zarie. Udanezu filosofia ikasten. Oso interesgarria hori, ez da? Bai. Eta ze moduz, gaur bigarren egunien Udane, hobeto? Bai, hobeto lasaiago. Aurrekuen urduritasunek eta normala da, bai. Badago printzipio filosofikoren bat Udane aplikatu duzunik, hemen Miluzen? Ba, ez dakit. Flowarena. Hori filosofia, ez dakit. Flowarena, bai. Soili dakit, ez dakidala, eta... Einaut eta Udane gaur, ze intentzioarekin gatoz? Bueno, ber pixka gehiago aguantatze dugun, baina bueno. Oso ondo, beste guntxu bet. Bai, beste guntxu bet egin eta ia gertatzen da. Hori da. Ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Eta bikote berri bat Miluzen, Mai eta Inoa. Gabon, ongi etorri. Zer moduz? Ondo. Nondi gatoz, Mai? Mungiatik. Mungiarra, ados, baina... Sopelan. Sopelan bizi. Praktikan sopelan, ez da? Eta Inoa zu? Ni Algortatik. Gero egia da, astean zehar, ibiltzen zaretela Gasteizen ere. Mai zertan? Euskal Filo. Euskal Filo ikasten zu? Oso ondo, eta Inoa? Gizarte langintza. Zoragarri. Apunteak eta ondo errepasatu datorri gara, Mai? Ez, gainera bihar daukat azterketa. Benetan? Bueno, eta gaur ere, bai, nola bai, Miluzeko izango da azterketa bat. Baina hemen bestelako trebetasun batzuk eta behar izaten dira. Plano teorikoa eta aztu, eta etorri gozatzera. Gainontzean ikasketez arago, beste saltxa askotan ere aritzen zaretelako. Bidai bat egin nahiko zenukezu, Mai, zakua irabazizkero. Bai. Nora? Edo nora. Hemen aipatzen da London. Eta omen duzu lagun batan, ez da? Bai, berez, 3 gara pisuan eta 3 pisukideen artean bidaiatxo bat edo. Zendo. Gasteizi Londonera joatea eta nire hango pintxopotea praktikatzea elitzateke txarra, ez da? Bueno, bazorte, mikote? Eskerrik asko. 3 sartzen dien lekun 5 sartzen gara, gu prest, Hori be, bai, gu prest. Ia zakue banatzen dun, zer hartatuko dugun horretan? Adi danok, Miluzeko zakuan gaur, 76.150 euro. Zakua
infinitoa da, Badakizu ezin dutela etxera deitu emako txien gure ama lehenoko gauzi ez da, zelan zabiltzi laski da. Zaku banatu zuie. Zaku banatu da. Akaso gaur. Presio bat da programa hau, Gaur, gurean, Zabalgana institutuko gure laguna Gasteizik. Apazuek, ongi etorri. Eta, Uxu Endika, ia, zakue, banatzen badu gaur, horretarako lanien hasiko gara. Hasi orain. Eta puntuak biltzen, arrasto, hasi gingo gara, leian eta gure lehenengo probak dakarren lehenengo taula, hauxe. Edo zein unetan agertu daiteke? Euria. Eina autu dane? Eguzkia. Maia, Ainoa? Baikorra goazu, ondo? Zera bota? Probatu. Postasuna. Adibidez, ez ondo? Herrialde guztietan aurkituko duzu. Farola. Eina autu dane? Argia. Kaleak. Ondo? Lagun talde guztietan dago bat. Bitxienez. Burua. Zuek zaretea akaso, kontuz? Bai? Oso. Paso. Maia, Ainoa? Payaso. Miluzen bebakuz. Garrantzitsua da erritmoa ulertzea. Talde guztietan dago bat. Venga, ritmoa. Bai? Kanta. Eina autu dane? Parranderoa. Oso gertu. Maia, Ainoa? Ereserkia. Horrendu gara hor. Estilo asko landu ditzake. Dantza. Dantzaria. Hori bai. Dantzaria bai. Dantzaria bai. Irua bai puntu bainatu gana zuentzat. Zezorrotzak garan endika. Zuzara, Einaut, lagun taldeko dantzaria? Bai. Bai? Ze estilotan bereziki? De todo. Garaikidea. Segun musika. Oso, Minuseko ondo. plaza hartu nahi duzu, orain? Zakue banatzen dunien. Bai, ondo. Ba, bigarren taula eta lehenengo arrastoa. Atletismo pistetan aurkituko duzu. Marra. Korrikalaria. Elmuga. Ondo ari gara. Mesedeak eskatzen dizkiogu. Konometroa. What? Ze ondo. Iupa! Oso bizkor, Konometroa gala adierazi du, 80 puntu gehiago. Zeu saimen, udane. Oso ondo. Konometroari esate duzu, mesedez gutxiago. Oso ondo, Maia, Ainoa, ia puntatxo batzuk biltzen hasten garan, eta hirugarren taulako lehenengo arrastoa hau. Antzokia betetzeko gai da. Abeslaria. Adibidez. Humore gilea. Botaz ezer, Eina dane. Paso. Gola sartzen denean agertzen da. Horbe bai. Adrenalina. Lotura du, horrekin, bai? Txaloak. Oiua. Zer da, Einaut eta Udane. Egin oiu! 90 puntu gehiago irabazita. Udane, ospatzeko ze oiu egin zenuke? Ez du oiurik egin nahi, lasai dago. Adrenalina barrutik daraman jendea ere badagota. Uxu, Endika? Eta negar barrurentz. Baita ere. Puntu batzu behar ditugu? Bai, behar ditugu. Bitzi batzuk egingo ditugu hortarako? Ja, bartu lekua, Inautu Udane bestaldean. Bereziki Uxu, Endika. Puntu beharrean, denbora. Txarone, pentsatu ondo. Eta hasi. Jan. Makarroia. Espagetilla. Gertu. Bai, hori. Zer da? Ravioli. Bero, Einaut. Ravioli... Ez. Ondo ari da, Forma hortan. Kaneloia. Hori bai. Txorilla. Bai. Txikilla. Arranua. Ez. Uxua. Kaiua. Ez da ere. Beste bat. Utria. Ez. Txikillo. Enara. Enara, oso.
biak? Musikariak, Musikataldea, kontzertu bat ematen. Nortzuk, zehazki. Bateridunek. Bi baterista, Ez, musika bat bai. Bat baterista eta bestia Bestea? gitarrista. Ez? Zer? Bajoa. Bai, hori bai. Bai. Akuleku mesedez. Zereginak ederko, enautentzat daukat galdera nik, kaneloiak mundu osotik onenak, amumapilinak izango dira igual? Ba, haindik ez txikiztin baino, ingo bazitun seguru. Zeite espezialidadie? Kroketak. Kroketak, klaro, zelan ez. Ederto, usi bendika danak, bale, 60 puntu pasue! Zaren udaneri oiu egiteko zautagoan, ez du ezer egin, baina enara asmatu denean, salto txiki bat dira zaigu. Ez que enun espero. Begira. Enatu dane hartu lekua, bezez. Sorpresa gehiago izango dirata, Mai Ainhoa bestaldean. Espero gabeko beste zerbait gertatuko da, seguru, denbora. Ordenagailua. Informatikoa. Informatikaria. Frikia. Programazioa. Gertu. Ikertzailea. Lanean. Ordenagailua. Lanean ari da bai, baina. Programatzailea. Bigarrena. Antzeko, beste bat. Euria. Elurra. Bero. Euria. Baina zer da hori? Zabarrada. Beste bat. Beste bat? Zirimiria. Ez. Nolakoa da hori? Kaskabarra. Hori bai! Sondo. Elefantea. Elefantea eta iztaria. Elefantea, iztaria. Elefantea. A ber? Iesi. Dantzan. Ies. Zer? Elefante iztariaren gantik iesi. Ez da zuzena? Iztaria, iesi. Elefantea. Hartu leku, Alderantziz. Bai. Logikak akaso agintzen du elefantea iesi biltzea, baina kasu honetan ez. Eiztaria zebilen elefantearen gandik iesi. Horre, trabatu gara pixka bat. Zelan dituz ditzazu, kaskabarrari? Kaskabarra? Kaskabarra. Txingorra. Txingorra, iñetaziz, Iñetaziz jezu, Bai, amendako babazuzua be, bai? Bitu zema berba? Hakerra zen bestea. Bai. Informatikan eta hakerra. Hakeatu markagailuak inbikuz, momentuz, 20 puntu! Mai Ainhoa, antzerki pixka bat egiteko gogoz? Bai. Bai, ez da, hartuko lekua. Hauan Eta eskak. Uxu eta Mika, bestaldean, puntu behar gehien duten bibikoteak, lagundu elkar, mesedez, denbora. Ja, ikusi, lelau, banatu lanak. Bai. Eta hasi. Zulo bat, eta erori, zulo baten erori. Ez da zulue. Pistinara txaldo egin. Pistinara. Ez da piscina. Erreka, putzua. Putzua, Putzu hori batera. bai. Vale. Telebista da hori, Zerua. Kuadro bat, borobila da, eguzkia, Ez da guztia? Ilargia, txiki, izarra, Ez? satelite, Zeruan dago? Elurra. Isilik, Odilla, Ez? lainoa, Ez da ere? planetak, Bai? planeta, Mercurio, Mercurio. Lurra, Lurra, artizarra, Artizarra, Júpiter, Júpiter, Urano, Marte, Júpiter, ez? Pluton. Pluton, Bai. hostia, txiki. Krokodiloa. Argazkilaria. Eta... Ez da krokodiloa, Modeloa eta Ah, argazkilaria, vale. Ez, Zer egin du? Ez da aktorea krokodiloa? eta Bai. aktorea eta Aktorea. zuzendaria, Bai, eta? zuzendaria. Bai, Bai, oso ondo. bai. Bikain. Bueno, badago nazioartean mugimendu bat Pluton planeta izateko berriro Bai, eskatzen ez da? dutenak, nik sinatu dut. Bueno, animo jende horri, Neu? Animo Bai, zuri ere, pinot, bai, Jasi. bai. Gu, umetan, umiekin jenien Pluton bazalako planeta, Bai, orain zakero ja ez kendu da. zioten titulua. Bai, ze horrarri asko dauz antzekuek. Klaketa handia, Plas, kokodrilo baten tamainakoa. Ondo. Ba, misioa lortuta Plutonetik bueltan 60 puntu hau pasuek! Ondo, bueno, Plutonetik bueltan benetan egin beharko dugu, eroglifikoen txanda dalako, eta orain badakizue bakoitzak berez zer eginari ekin beharko dio. Planeten indarra ere beharko duguta. Bai. Usu bendika, zuen trebetasuna erakutsi, lehenengo eroglifikoa denpora. Gaur ere berandu noa, Trena. bale, non? Entrena. Vale. Zera.
Entrenamendura. Oso ondo. Entren bat ikusten du. Entrena eta mendara doa. Menda belarrera, entrena mendara. Egiten dugu aldaketa hori, ugaitxik ordezkatu eta entrenamendura. Oso ondo. Usteren letxua zela. Zer zela? Letxua zela. Bai. Menda finagoa. Entrenamendura. Oso ondo. Uxu bendika, beste bat, denpora. Anje Dualderen abestia da. Bai? Babak. Baderantzunaren zati. Zer ikusten abeien? Barrunak dira, aziak dira. Bestera batera. Aziak... Bestera batera, aziak eta nola daude. Bai? Bake? Bakea? Baketan. Bakezaleak. Joar, bai. A-B, ez, eta bai. Ba eta kez, ketan egon direlako ale hoiek, bakezaleak. Bakezaleak gara. Biagaz naduzkeroia sekulako titula izatekelako. Bat sartu ba. 50 puntu, ondo. Eroglio, Ofiziala da. Ofiziala da, eroglio krisian dago. Bai, ez da? Ofiziala da. Bai. Eta bere barne minak askatu ditu horrelaxe, eroglifikoak zailduta. Einautu dane, gaiztozik imatako talde honetan eta eroglio da. Eta berak egite ditu eroglifikoek, zein gotzagu? Udane beldurtuta, lasai, Udane, hainbesterako ere ez da. Bueno, maiteko dugu igual Udane, Igual mimo batzuk behar dauz. Zu prest? Bai, eroglio imatzeko oso. Lehenengo eroglifikoa denpora. Mesedez, ez zikindu. Nor da? Pertsonaia bata. Ez? Bale, gero, zei ikusten da? Bra. Bai, non? Bra, borobi. Non? Zirkuluan, borobian. Urdina. Ez. Letra Argia, bat. Letra bat. O. Bai, on? Bron. Onbra. Claro. Telesail bateko pertsonaia zan, aspaldiko egia esan, Alf. Eta hori asmatuta ia errazagoa zen. Alf, gero, ze bra ikusten du, zerik ez, bra bai, eta bra hori ondago. Alf, on, bra. Onbrara iritsi gara, gero kabron bat erantzun dunik. Ze izan da, erogliorentzako mozturen bat, eniak? Hau gerra da, Bai? No. Gerra da. Asmatu behar ez da duzu, sikiera burla egin berari. Guztia, barria. Bigarren eroglifikoa denpora. Arrazoi duzu. Ian, ain, Bai? ain, zu, Bai? zen, Ere. Oso ondo. Bai, Udane. Ain, zu, eta zen hori erretzen dago, erreri, erre bat kendu ere, hain zuzen ere. Oso ondo. Matu duzu, hain zuzen ere, 50 puntu zuentzat. Geruza askokoak, Bai. Eroglifikoak gaur, Bai, hau investigatu beharko dugu, Bai, hemen ikerketa bat martxan jarriko. Maia Ainoa. Ondo zabete? Bai. Bai ez, bueno. Bai ez erdibide batean gero. Bien artean, nahiko ondo. Neskak, eroglifikoek eutxiko gor, lehenengoa denpora. Epailari aurkeztu diot. Superman. Nor da, zehaztu nor dan. Superrez? Ze ikusten da? De. Bale. Dan. De? Dan. Zer falta da? Zer da superheroi hori? Den. Superman ez, Deman. Superheroiak ditugu guk, Superman, esetekin Superman, Deman, batzutan Erreman, denetarik agertzen zaigu. Letra hori eta man. Bai, orduen, Deman da. Durangoko azoka. Bueno. Deman nari jarri nahi? Jarri biluzeri demanda bat. Bueno, erogliori. Bada espada. Guri ez, Espada guri ez. Bigarren eroglifikoa, denpora. Aldaketa horiek dira. Erra. Bai, erra. Jarraitu. Dakoa, errandakoa. Ez, nor da? Erra? Bale, behien zer? Koala. Bale, kendu. Kendu hori, kalak bai, erra? Erra kalak. Erra dikalak. Bai. Entzun dugu. Ra jainkoa di, lady di, eta koalak bi dauzelako. Okenduta kalak, erradikalak. Oso ondo. Zer sentitzen nahi, Noa? Por fin. Bai! Erradika bat puntu! Azkenean. Hori sentitzen nahi da.
Eta kasu honetan, Iruñera egingo dugu, zazpikitxo baten bila. Bertatik iritsi zaigu, bertako parkin batetik norak bidali digu. Bertako parkinean kartel batek jakinarazten du. Zer pasatzen da parkinetan? Zer pasatzen da? Stop. Itzulpenekin eta, Bai, venga. Bai, eta Bueno, bai, prezioekin ere bai, prezioekin ere bai, hori beste eztabaida da. Itzulpenakaz. Baina itzulpenekin. Euskarazko kartelak dio, debekatuta dagoela, autobarruan lo egitea. San Ferminetatik kanpo bai? Hori ba, autobarruan siestaketa egiteko zalea gara. Baina kontuz, ze kasu honetan privilegiatuak ere bagara euskaldunok, gazteleraziolako no está permitido comer ni dormir. Euskaraz soilik lo egitea galarazi dute. Euskalduna bazara jan behintzat jan dezakezu. Lo ez. Urrengo urratsa izango da euskaldunok jan eta lo ere egin ahal izatea. Esalka bat, Iruñerrira eta bertako parkinetara. Eskerrik asko! Batzarrik, lo ez, lagunekin bai. Gazeizarrak, ondo? Bai, Esan diate, Jaskin, miluzeko eskua abestu nahi dutela, baina gurekin featuring moduko bat egin da. Beraiek erdia eta guk beste erdia. Bale. Ondo dago. Bale. Kolaboa egiteko prest? Bai? Bale. Ea ba, 1, 2 eta 3. Esku honetan dago zure ondarea. Ze ona, Iritsi zaizu proposamena disko grabatzeko? Diskoa. Iritsi da, Grabatuko dugu elkarrekin disko bat? Bai, guri iritsi... Beste batean akaso. Zaigu, Proposamenak, bai. Proposamen asko. Eta denak onak, uxu endika, eskuaren proposamenak bezalako xiak. Askotarikoak baitira. Hauxe zuena. Edu Zardoiaren hitzak. Endikak uxueri behiratu dio. Zein organotako eritasuna da piorrea. Giltzurrunak, belarriak, eztarria, ahoa. Ahoa. Bai. Batzuk, azteko. Zein da argazkiko igerilaria? Maider Redin, Amaia Garbaio, Ainhoa Murua edo Arantxa Ramos. Maider Redin. Errebotea. Ainhoa Murua. Baina dut. Osondo. Zeta batzuk. Eta aurrera. Zeiz kendu dugu Habanera kantutik. Errosario santua, neguko gela. Ilunetan, hauetan, hotzetan, epeletan. Hotzetan. Neguko gela hotzetan. Xabier! Leteren hau txederra, osondo. Oso ona. Xuendika, segilanean. Zein musikari dira? Gozategi, Joselu Anaiak, Egan, edo Oskorri. Joselu Anaiak. Nola ez. Euren trailer eta guzti. Gero, trailer horretan bertan emate dituztelako kontzertuak, noski? Estenatokia jarrita. Ezin bestekoak. Ari gara? Askatzelanetan? Ari gara, baina... Ari gara, jarrai dezagun. Zenbat zuri mota desberdindu ditzakete inuitek? 5, 10, 20 edo 30. 20. Ez? 10. Bigarren errebotea. 30. 30, 30 hasteko. Esango nuke. Segulakoa. Nik bi, zuria eta gero zikina. Honek dakoie, elur gogortasun bako txantzat izen bat. Bale, osan da? Nahiko zuri oraindik ere esaldia, baina askatzen alegindu nahi duzue? Oraindik ez. Uxu bendika? Entzun? Eta nabilelako nagoa Ze podcasten sarrera kantua da, hau. Benetan zabiz, Joko Ona, Lokatza, edo Berria FM, uxu, Hori ez. Barkatu. Berriako langile, uxu, badez, bada, gogoraraziko dugu. Lokatza. Ondo. Edu Zardoiaren hitzak oraindik hortxe? Askatuko gara. Ozen ba? Egan egitera bultzatzen nauen arrazoia zara. Eskerrik asko, Endika. Baina zuzena da? Bai, zuzena da!
Komodina egan... Oso ondo. Txantreara, oso ondo. Ederto, einautu dane, bigarren eskua zeuentzat izango da eutxi komodinari aldala, eta honela dino, bigarren eskuak. Atxotitza. Nola du izena Osasuna futbol taldearen jarraitzaile taldeak? Indar berri, indar gorri, gorriak, indar norte. Indar gorri. Ondo. A. Einaututa dudane, beste galdera bat. Zein ez da Bizkaiko ibaia? Barbadun, Asua, Mañaria, Arga. Arga. Bitik bi. Ese. Eta nola esaten da bihotzerrea etxarriaren atzen? Txopina, losina, ibuina, trokina. Losina. Zerra batea? Maia, Ainoa? Txopina. Bai. Ondo. E letra? Einauteta udane, entzun. Zondo, publikoa. Ze musika talderen kanta da? The Arcs, Danger Mouse, The Black Keys, The White Stripes. Danger Mouse. Maia, Ainoa, segun txanda. The Arcs. Beste rabate bat. The White Stripes. Oh, The Black Keys. N. Einauteta udane, non dago Sokaren etxea izeneko jauregia? Gernikan, Beasainen, Gasteizen, Balmasedan. Gasteizen. Oso ondo. Kain. K. Zeraikin zoragarri hauzen Gasteizen bide batez esan da. Bai. Einauteta udane, saiatuko zareta askatzen? Horrendik ez. Edo beste galderatxuet? Segi. Zein da argazkiko aktorea? Jonander Urresti, Manes Fuchs, Simon Fuchs, Eneko Gil. Simon Fuchs. Nahi nik bai, ez. Maia, Ainoa. Eneko Gil. Zeneko, museo handi bat enekontzat? Jonander Urresti. Oso ondo. Eta Erne, Saiatuko zareta askatzen? Bai. Zehazkan dena ikasten, nekez da gero ahazten. Zapasten da gaur, rendika, bai! Bigarren komodina! Oso ondo, bigarren komodina! Ondo! Maia, Ainoa! Deneti behar dugu, behar dugu puntua, behar dugu komodina, eta deneti daukagu zuentzat. Hau zuen eskua, animo! Lehen guzu txikienak, zerura begira esana. Oso ondo? Bai. Zein hizkuntza da? Καλημέρα, παιδιά, και καλώς ήρθατε στα μαθήματα ελληνικών. Να ξέρετε ότι από τώρα εγώ θα είμαι ο δασκαλός σας, εντάξει? Ή τουλάχιστον θα προσπαθήσω. Θα δούμε. Turkiera, Georgiera, Greziera edo Azerbaijanera. Georgiera. Ez? Greziera. Ulertu duzu? Bai, Kalimera gazazide. Bai, Pista bai, gazan bai. kalimera, ez dakiz zer, dori Grezierra, oso ondo. Hasi gara? Ea, Maia, Ainoa. Kanarietako ze uharte da biri bildutakoa. Tenerife, Gomera, Hierro edo Fuerteventura. Gomera. Oso Oso ondo. ondo. Eta musika? Zenbat denbora eman dezake iraultzaile batek anelidoak ikertzen. Bai, bilbedi, ze argitaletxerekin batera, ekoiztu kantua, utaldeak, Susa, Kriseilu, Txalaparta edo Katakrak.
Katakrak. Oso ondo. Erreboterako ere erne zeuden. I batzuk. Eta segi. Ze bi kolorerekin izaten dituzte zailtasunak daltonikoek. Horia eta urdina, gorria eta berdea, gorria eta horia, edo berdea eta horia. Bai? Gorria eta horia. Jende batek izan ditu arazak. Euskaldun batzu bai. Kolore horiekin, egia da. Uxu bendika. Gorria eta berdea. Oso ondo. Bikain. Beti pentsa dut, a ber, hau frikize da bai, nik ikusta dutena zuki ikustazu. Ja, beti horrela... Beti pentsa dut. Karo, guretzat urdina dena bai, niretzat urdina dena bai, zuretzat urdina... Horrela gauzarketa asko egiten dituen lokalean, zera eta gero, ikasi eta gero. Ja. Pizka bat... Lehenguzu txikizen modu, no, begire, zerure, jarrita. Uxu bendika, askatzeko aukera? Horrendik ez. Maia Ainoa. Ze estilo arkitektonikotako eraikina da, harria gantzokia. Neobarrokoa, neoklasikoa, barrokoa edo gotikoa. Apa, bigote? Neobarrokoa. Oso ondo. Oso ondo. Bai. Dotorea hau ere. Barroko hori, bai ere, zarrago izango zen barroko izateko, orduan barriz edalez neobarroko zoragarria. Horrendik ere ez daukagu argi? Ze esan didan lehenguzu txikiak, bueno ba. Ze urtetakoa da Inigo Agirrek egindako elkarrizketa hau. Dana, ikusi faduran, dagoan piszinak, jode, txori bat. Oa, ezinbestekoa. 2014, 2016, 2013 edo 2015koa. 2014. Oso ondo. Dobar garrantzitsu bat nire aldetik, Inigori. Zein? Asko maite zaitz. Oh, ze polita. Joder, Inigo. Bai. Piropo bat. Bai. Lehenguzu txikia, esan bezala, bueno, deno iruditu izan zaigu noizbait, lainoek formak dituztela. Lainoen formak, jolas horrekin lotura du esaldiak. Aurrera ingo dugu, Maia Ainoa. Nor da argaziko zinema zuzendaria? Leire Izagirre, Maider Oleaga, Alauda Ruiz de Azua edo Itxaso Arana? Alauda Ruiz de Azua. Bai. Oso ondo. Oh! Lehenbiziko izan nahiko argi. Lehenguzu txikia zer da, poeta bat? Izango da. Bai. Edo... Familiko kontuak eta bakizu. Edo... Ez poeta. vale. Utzi, poeta. Igual. Maia Ainoa, eskatu duzue? Guazen ba? Odeiek, txerri, behi eta dinosaurio hegalariak dirudite. Zuzena da? Ainoa, usat esan gotzut, zorrotzau ezin dugu jokatu. Ikusi... Akats bat egon da hor. Akats txiki bat egon da. Letra bat gehiago esan zu, berba baten. Orain asmatuko, seguru. Aurrera, aukera daukazu eta. Nola esaten diote porrot egiteari Ainoan? Zust egin, kluk egin, plof egin, mis egin. Zust egin. Errebotea. Mis egin. Mis egin ere. Plof egin. Ba, kluk da, beraz Maia Ainoa beste aukera bat. Non dago Botticelliren Venusen jaiotza? Florentzian, New Yorken, Oslon edo Madrilen? Florentzia. Oso ondo. Eta orain bai, letrarik gehitu gabe, mesedez. Ondo irakurri? Odeiek, txerri, behi eta dinosauro hegalariak dirudite. Hori bai! Komodina zuentzat eta puntu gehiago irabazteko aukera ere izan duzu, Oso ondo, markagailuak zein dar zuzenaren atarian adi danok. 340 puntu eta 2 komodin. Iruñean, Zarautz Itxasondo, 480. Mungi Algorta, 340 eta komodin bat. Ba, puntu aldetik aurretik, einauteta udane, baina arriskatu egin beharko zarete, ez daukazuela komodinaren babesik. Ia zer gertatzen da, zein da zuzena. Lehenengo erronda, Uxu Bendika zeuek erantzuten hasi, eta aktoreak dira. Hori da eskatuko duguna, hori da jakin nahi duguna.
Emma McKay, Emma Thompson, Emma Corrin, Emma Cohen, Emma Suárez, Emma Stone, Emma Watson, Emma Roberts, Emma Spence, Emma Becker, Emma Thurman. Emma Watson. Ondo, Harry Potterren. Einautu dane? Emma Thompson. Oskarra irabazitakoa. Zinbesteko senyora bat. Maili, Ainhoa. Emma Roberts. Juliaren hiloa. Abai, Bai? Aida, abai, anaizina. Komedia romantikoetan eta... Uxu handika. Emma Stone. La La Land, adibidez. Osondo. Einautu dane? Emma Suárez. Bereziki zineman, oso ondo. Maia, Ainhoa. Emma Becker. Idazle frantsesa da bau. Errondatik kanpo momentuz, Maia eta Ainhoa. Uxu eta handika. Emma Cohen. Superfana nintzen ni umetan horrena. Fernando Fernán Gómez ero Andrie, azken Andrie. Barcelonan jaioa. Zoragarria. Einautu dane? Emma Thurman. Uma Thurman bai. Baina hau Trampan erori gara. Bai. Uxu eta handika. Bi erantzun zuzen. Komodina. Emma McKay. Eta komodina. Behin hasita. Horretarako dira komodinak, lasai erabiltzeko daude, eta... Emma Corrin esker, Emma puntu, txantreara. Ondo erabilita komodinak. Bai. Daiarana egiten du, The Crownen, ezagun eginda. Bigarren erronda, einautu dane, zeuek hasi erantzuten, eta operak dira. Tanaro, Osobuko, Txanton Piperri, Bi aldiz iraun, Anboto, Zigor, Maitena, Lide eta Isidor, Mirentxu, Mendimendian, Amaia. Bai? Amaia. Jesus guri iren hiru ekitaldiko opera. Guri di handia. Maia, Ainhoa. Maitena. Bilbon estrenatua, ondo. Txanton Piperri. Euskaraz idatzitako lehenengo opera. Einautu dane? Zigor. Francisco Escuderoren lana. Maia eta Ainhoa. Tanaro. Italiako ibai baten izena da hori. Errondatik kanpo, bigarren erronda honetan bebai, Uxu handika. Osobuko. Hau jatekoa oso ona. Einautu dane, berantzun bat. Anboto. Oso Zuzena da, 50 puntu. Planto. Planto. Planto, ba, 50 puntu zuntzat, bi aldiz iraun zegoen leguzkanpo. Eta oraindik ez daukagu ezer erabakita. Hirugarren errondaragoaz. Maia, Ainhoa, zeduk erantzuten hasi, horoskopo txinatarreko animaliak dira. Arratoia, bufaloa, dragoia, tigrea, untxia, sugea, zaldia, hauntza, enara, urtsintxa, lehoia. Sugea. Jakintzarekin lotzen den animalia. Arratoia. Inteligentzia eta karisma. Hemen ez du askorik, baina... Bujanen askongo dieta. Einautu dane? Dragoia. Indarra, osasuna, zorte ona. Horrekoako zentzu, Bai. Maia, Ainhoa? Tigrea. Boterea adierazten du. Abentura zalen ikurra. Honak ere badu. Zu taroterako baliogarria igual, Bai. Uxu handika? Asmatzeko bai. Bufaloa. Lana,
Sakrifizioa. Oso ondo. Zuzara, begira. Este baietz. Einaut eta Udane. Lehoia. Ba, hemen ez dago lehoirik. Zeuek daukazue leia, bi talde hauek errondan geratu zaretenok, komodina badago Maia Ainoa erantzun bat. Untxia. Usu eta handika. Hace momentu hau, Usu handika? Urtsintxa. Apurtxu eta entzun dugu, estrategiak zeintzuk izan diren. Maia eta Ainoa. Komodina. Komodina erabiliko dugu. Zaldia, garaipenaren ikurra, bikote. Eta taula osatzea zeuen eskuetan. Hementxe, erabakiko da guztia gaur. Maia eta Ainoa, horoskopo txinatarreko animalia bat. Bikote? Bai? Enara. Oliarra bai, enararik ez Hauntza zen, bementxe jokatu da guztia hau pasuek! Zetentzio, 280 Usu handika aurrera! 520 Einaut eta Udane aurrera ziote, bai, 140 Maia eta Ainoa aurkitu dugu! Bai, asmatuz gero berdinketara ingo genuken eta aurrera egiteko aukera irabazi ere bai. Bueno, horoskopoak zer dio, gaurko abentura polita izan da, Maia Ainoa? Bai. Merez izan du gustora geratu zarete, Miruzen egindakoarekin? Bai. Hortan egia? Bai, ez baian zabiltzate, baina alere etorkizunean elkarrekin ere jarraituko duzue, Gasteizko ikasle pixu zoragarri horretan. Londonera joatea zen asmoa, bueno, bestela ere bizitzak eramango zaituzue bertara. Begira, horoskopoak dio, baietz iritsiko zarete. Bai, Ryan RP bai, eta Itxilletepe bai, merke-merke. Hau pasuek! Finalerditan, etxeko bikotea, Usu handika, Einaut Udane aurrera eginda. Bereziki txantrearrak estrategia erabilizta ikusi ditugu, Estratega eskerrak badugu bat hemen, ni naiz bartzen, eta... Alegia, ez da auzoko zerbait, ez da txantrear guztiek duzuen estrategia erako zena? Igual inaiz salbuespena, baina ez dut uste, ez? Ez dakit. Nik uste ez ez. Ondo indika. Ni egien bai. Usu esan aditu da, horoskopo txinatarren da nahiko intza. Bai, nahiko meritu. Esker esango dut. Ja ba, aurrera egin dugu. Einaut eta Udane lasai egon dielako bai, zuek egin nahi zuena, gu hemen zailkatuta. Bai, lasai zago Udane. Ba, joen gehiago. Bai, gehiago. Bueno, ba, Erne, sokatira datorreta, erantzuten lehenbizikoak Usu handika zuek. Hartu lekua, sokatirara goaz. Zein herritan hasiko da 23. korrika? Irunen. Zuzen. Nor da Argentinako presidentea? Paso. Javier Milei. Nork irabazi zuen pilotan azken lauterdiko finala? Paso. Jokin Altunak, ze filmek jaso ditu inoizko Goya sari gehien? Paso. Marra dentro, ze herritako ikastolak antolatuko du 2024 urteko kilometroak jaia? Ordizi. Azpeitiak, zenbat kolorez dago osatuta Britainia handiko bandera? 3. Zuzen. Zenbat arrautza erruten ditu Oliarrak egunean? Batez. Zuzen. Norenak dira, loriak udan intza bezala bertsoak? Paso. Bilintxenak, Nafarroako ze herritakoa da Oinaz Bengoetxea? Paso. Leitzarra, Euskal Herrian ze urtarorekin lotu izan da kukuaren kantua? Udazkena. Udaberria! Pasatu baitu! Einaut eta Udane, egin behartu ariketa batzuk sokatirerako. Dinot, bezuek eta egin dartu sokatirerako. Harrapatu gaitu sokak. Zemouz, Einaut, Udane? Ondo. Behintzat iraun, eta hirugarrenien hartuko diogu lekua, eta final txubete egiten dugun batera. Ados! Hau pasuek! Txantreatik mundu da, Usu handika. Sokatiran eroso aurre egin da gainera, ezta?
Eroso. Bueno, lehenago baino erosoago, bai. Bai, ez gara gehiagin nekatu, orain bai. inar puska bat esango benuke badaukagu finalari aurre egiteko. Eta beharko dugu, zakua garraiatzeko bera ere, bueno, ez baita harina. Erne, gaur jokon ditugu 76.150 euro! Buah! Eta... Begiz epezin zabaldu, Hori ikusita, ez hori da publikoaren dizdira, Zabalgana institutoko gure laguna Gasteizeik. Ondo, Asi, eta pelikulak sortzen azrein hau bakarrik. Bueno, etxeko pelikulero guztientzat esan adi, gurekin bat egiteko momentua iritsi da, zegoen aplikazioa atara, eta batekin finalean gebrekin. Usu handikat pelikuleruek zari, Alan bizitzan? Ni ez oso. Ez gehiagi, ez. Ez gehiagi? Eta gero, holan pelikulak eta filmak ikuste... Hori esaten nuen, ni ez oso zalea eta ez oso aditua. Ez, baina, bueno, oso ezagunak balin badira, jakinen dugu, baina ez badira. Titanic adibidez ez zautze duzu, ez da? Eskotan ikusia. Bueno, besta bilau, Titanic bat izan. Iaz dugun... Berbaitek biziran dezan. Hori da, iaz dugun izeberg hori jotzen eta zakua banatzen duen. Usu handika sorte, non, egingo dugun galdera gaur. Finalean. Filmeko zuzendaria eta protagonista pertsona bera dira. Filmeko zuzendaria protagonista ere bada. Hori da galdera zuzena. Denbora. Unbroken. Tasio. Argon. Kein herritarron. Bildotzen isiltasuna. Kill Bill bi. Asier eta biok. Bizitza ederra da. Braveheart. Gran Torino. Rocky B. Begiaztapen egin. Eta amaikakoan, lau akats daude. Bai. Bildotzen isiltasuna. Zemazate dut, bedi iru. Bost, akats. Hauetatik zein dagoen hori. Vale. Segunduak aurrera, Iru, akats. Ai, mierda. Denporak, harrapatu baitu, usu mendika. Amaikakoa kokatuta, urrezko galdera. Aktore protagonista onenaren Oscar saria irabazi zuten bi filmetan. Denbora. Aktore protagonistaren Oscarra. Antonino. Sí, izarra. Usu bendika, zemuz? Nabarmen gaizketa ustu sumatu dela, baina, bai. Obioenak ere zenek ezkien egia esan da nik uste, baina, bueno. Listo. Titanic ere ez da gertu. Ez da gertu, hori da. Unbroken. Badakigu, ze pelikulan? Ez. Ez ezko ere muan, ez zuzena da? Hau da, Angelina Jolie zuzendutako filma, eta bera ez da agertzen. Ondo kokatua beraz. Tasio badakigu nordan. Pelikula bai, eta... Eta abestia ere bai. Eta aktorea ere bai orduan.
aktorea ere bai. Nik umetan eneukan crush hitza bestela erabiliko nuen. Tasio ikusi nuenean zer sentitu nuen deskribatzeko. Patxi bizkert. Ez. Zuzena da? Montxo Armendari zuzendari eta Bizkert jauna bai, protagonista. Bildotzen isiltasuna. Ez. Maskara gabe. Clarice. Zuzena da? Jodie Foster eta Anthony Hopkins protagonista, Jonathan Demme zuzendaria, eta ez da gertzen. Bizitza ederra da. Na, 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 na. Bai, zuzena da? Roberto Benigni zuzendaria, eta protagonista. Egia, horrelako pelikula bat eginda, gero esaten duzu. Nik agertu nahi dut, ezta? Ze politxe. Bai. Argo! Bai esko ere moan. Zuzena da? Ben Affleck, zuzendaria. Bai, Bai? Bitu? Tony Mendes, protagonistaren papera ere egiten du, bai. Kain herritarra. Kasetaritza ikasi dugunok, eta zinemon, hau kain herritarra jartzen digute, eta ikasi behar dugu goiti bera. Bai, ez duen ikasi nik. Ez, Ez zine joan egun hartan. Hobetu da programa orduen. Bai, Kain herritarra. Baiezkoan, Kain Citizen zuzena da? Orson Welles, zuzendari eta protagonista. Bai, historiako pelikula na ustez. Antxera, orduen, hogeita marrurte guk ikasi dunin bai. Aukeran Titanic nahiago? Bai. Kill Bill B. Baiezkoan, zuzena da? Quentin Tarantino bere pelikuletan agertu zalea da, baina kasu honetan ez. Eta hortik aurrerako akatsak Asier eta Biok filmean Asier Medino zuzendaria eta protagonista da, protagonistetako bat. Braveheart pelikulan Mel Gibsonek bere buruari protagonista papera aitortu zion, zuzendari izateaz gain. Gran Torinon berdin, Clint Eastwoodekin. Eta Rocky B, Sylvester Stallone. Zuzendu zuen. Zuzendari eta protagonista, dena bera egin zuen, bai. 150 euro. Utsu beten dika, eta galdetu dugu, Oscar saria eskuratu zutela, aktore protagonista moduan bi film hauetako, protagonistei buruz ari gara. Bizitza ederra da. Ederra da. Egize da. Egun hon printzesa, zaten zuen. Bizitza ederra da. Egize da. Bai? Bai. Roberto Benignik zuzendu, protagonista papera egin eta Oskarra irabazi. 89an. 1000 euro irabazteko aukera. Kasu honetan esan dugu Mel Gibson dela, Braveheart pelikulako. Zuzendaria eta protagonista. Mel Gibsonek eskuratuta, Oskarra, 1000 euro txantreara. Pelikuli oso ondo dau. Bai. William Wallace. 1000 euro. Utsubetan dika, Braveheart zuzena da. Bildotzen isiltasuna. Jodie Fosterrek eta Anthony Hopkinsek irabazizute. Uxo, nika, baina oso ondo, eta pilatu ditugu 150 euro gehiago. Eta noski, ni luzeko zuen pelikulak, 7. atala ere izango du. Opo, bikote! Etxeko guztientzat eskerrik asko!